Abenduak 16, Markina Semein, Abi Asistera zirkuituko finalak, ze espero duzu bertan jokatzen ongo zanean? Batez ere ilusio handi izango nahi jolasten eta gogoak inez, onai atzia saia esan da, eta hori ba. Eta aurkaixuak ere gogorrak eukikeu eta nik uste dut saia eukikeula, baina saia eukogela aldeuna etxen da, alba irabazi hobeto. Modurik ezin joena emango jozu amaiera Abi Asistera zirkuituai finalakin, ze balorazio ditezu temporada finalak enduta? Temporadia gaizki hasi izan Markinan, nervioso eta puntu bitxikin, eta gero bi kinela segidotan plenua indet, 20 puntu, eta gero Tolosan ere ondo, eta hemen semifinala ondo erten da, eta ahi hau finalea. Eta deialdia luzatzezu, mundu guztia aldun neurrian, abenduak 16-en, Markina hurbiltzeko ez arratzalden bakarrik, baizik eta egun guztiko ekintzeta. Bai, oso ambiente politxe egongo ala nik uste, eta jende gehiago urratzen bada asko sobetoz, sistera honeko jarraipen bat eukideu eta lan asko donen atzetik, eta eskertuko zen jendia urratzia Markina, abenduaren 16-an. Frontoia bete inberda, ondila da. Bai, betetzen dan.